guztioi. Hirutasuna da Kristauon jainkoa. Horixe aitortzen dugu kredoan, aita, semea eta Espiritu Santua sinisten ditugula aitortuz. Horixe adierazten dugu egunean zehar, otoitzean naiz ospakizunean, Kristauon sinale den gurutzea gugan egitean. Kreatzailea, salbatzailea eta bizi emaile dugun jainkoa horrek markatzen gaitu. Otoitzari emanak bizi direnak lekaide eta lekaime kontemplariai gogoratuko ditugu gaur. Eliza osoaren alde, mundu osoaren alde, otoitzean bizi diren beraiek. Gaur guk egingo dugu otoiz bereziki beraien alde. Jainkoari eskerrak emanez, Eukaristia santu honetan. Hasi dezagun elizkizuna argiaren seme abestia abestuz. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Zenide maiteok gaur elizan Hirutasun Santua ospatzen dugu. Egun honetan geure hildako zenideak oroituko ditugu. Baina baita ere gure herrien gaur oroitzen ditugu 80 urte dituzten pertsonak. Herrien 84 pertsona ditugu, gizon emakume, oraindik bizi daudenak. Eta gure jangoikoari eskatzen diogu, eman dezaiotela osasuna, eman dezaiotela pakea, eta eman dezaiotela nola ez ba, fedea eta beraren ganako maitasuna. Manai honekin, otoitz honekin, presta dezagun geure bihotza, geure anima, Eukaristi honetan parte hartu ahal izateko. Jesus jauna, zeruko aita ezagutzera eman diguzuna. Erruki jauna, Jesus jauna, Espiritu Santua geure bihotz barrenean jarri diguzuna. Kristo erruki,
Jesus jauna, Aitarekin eta Espiritu Santuarekin elkar maitasunean bizi zarena. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoiko hari. Aintza eta bakean horrean arengo goko gizonei añandita eder zaitogolako gora zu bedeinkatuak gore espesori pauspesagor eskerrak zori. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztialduna. Jauna seme bakar Jesukristo, jainko jauna jangoikoaren bildot, aitaren seme. Zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesukristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun, otoitz. Jainko aita, egiaren hitza den zeure semea, eta Espiritu Santutzailea bidali dituzu mundura, gizon emakumeei zeure misteriu miragarriak agertzeko. Egizu, egiazko sinismen aitortuz, ezagutu dezagula betiereko irutasunaren aintza, eta gurtu dezagula batasun ahal guztiduna. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta arrak bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de los Proverbios. Esto dice la sabiduría de Dios. El Señor me creó al principio de sus tareas, al comienzo de sus obras antiquísimas. En un tiempo remoto fui formada, antes de que la tierra existiera. Antes de los abismos fui engendrada, antes de los manantiales de las aguas. Aún no estaban aplomados los montes, antes de las montañas fui engendrada. No había hecho aún la tierra y la hierba, ni los primeros terrones del orbe.
Cuando colocaba los cielos, allí estaba yo. Cuando trazaba la bóveda sobre la faz del abismo, cuando sujetaba las nubes en la altura y fijaba las fuentes abismales, cuando ponía un límite al mar, cuyas aguas no traspasan su mandato, cuando asentaba los cimientos de la tierra, yo estaba junto a él como arquitecto y día tras día lo alegraba. Todo el tiempo jugaba en su presencia, jugaba con la bola de la tierra, y mis delicias están con los hijos de los hombres. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Ikusi dute lur mugadenek, gure jainkoa handiko garaipena. Ikusi dute lur mugadenek, gure jainkoa handiko zure eskuen lana den hortzia, eta sortu dituzun ilargi zarrak ikusita, zer da gizakia zu hartaz oroitzeko, zer giza semea zu hartaz arduratzeko. Ia jainko baten pareko egin duzu, aintzaz eta distiraz korohatu, zeure eskulan guztien buru ipini duzu, denakaren mende jarri dituzu. San Pablo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok, jainkoak fedeagatik zuzentzen hartu gaituenez gero, bakean gaudearekin, Jesukristo gure jaunari esker. Honi esker, sinesmenagatik eman digu jainkoa grazi egoera honetan bizitzea, eta harro gaude jainkoaren aintza iritsiko dugun itxaropenez. Eta ez hori bakarrik, harro gaude atsekabez ere, jakinik atsekabeak pazientzia duela ondorio. Pazientziak probaldia gainditzeko gaitasuna eta probaldia gainditzeak itxaropena. Itxaropenak ez du huts egiten, jainkoa bere maitasuna isuri baitigu bihotzera, eman digun Espiritu Santuaren bitartez. Jaunak esana. Eta Espiritu Santuari, baden, bazen, eta badatorren jaungoikoari. Alleluia, alleluia.
zurekin. Jesucristoren evangelioa, San Juanen liburutik. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: muchas cosas me quedan por deciros, pero no podéis cargar con ellas por ahora. Cuando venga Él, el Espíritu de la verdad os guiará hasta la verdad plena, pues no hablará por cuenta propia, sino que hablará de lo que oye y os comunicará lo que está por venir. Él me glorificará, porque recibirá de lo mío y os lo anunciará. Todo lo que tiene el Padre es mío. Por eso os he dicho que recibirá y tomará de lo mío, y os lo comunicará. Haunak esana, Irutasun santuaren eguna ospatzen dugu. Kristauon eguna pentsatuko genuke, baina ez da kristauen eguna. Gizon emakume guztien eguna da. Berak egin gaitulako. Jaunak egin gaitulako. Eta gaur ospatzen dugu gure jaunaren eguna, irutasunaren egun honetan. Jaun bakarra, hiru pertsonak, aita, semea, espiritua. Eta irutasun hori gugan markatuta dago. Ez tatuaje edo zauri bat bezala, azalean, zendatu ez dana ikusten, ez baizik eta geure barrukaldean, geure espirituan, geure animan, betirako mantentzen den seio hori da, edo ikutu hori da. Horrek zezan nahi du, gure izatea hortan datzala. Geure zoriontasuna, geure osotasuna hortan datzala. Eta hortan zuzendu berra daukagu gure bizia. Otoitz, kristauok otoitz egiten degunean, Jesusekin zuzentzen gera edo Jesusekin daukagu tratua, baina aldi berean hirurakin erlazionatzen gera. Aitak, sortu gaitun aitak, denen iturri, semea, geure mundua, geure bizitza argitzen duen jainkoa, eta Espiritu Santua, maitasunez betetzen duen, geure bizitza betetzen duen jainkoa. Iturri, argi eta maitasun. Hori dago geure barruan. Eta horrekin bat eginda eta hortaz jabeturik eman dezakegu geure bizitzaren zentzurik ederrena. Gaur gure jangoikoari eskatzen diogu lagun gaitzala, geure horretan, zargaitezela geure barrura, eta bila dezagula jaunaren arrastoa geure barruan. Jaunaren arrastoa hiru pertsona desberdinetan, aita, semea
eta Espíritu Santua. La fiesta de la Trinidad, una fiesta no solo de los cristianos, sino de toda la humanidad. Una fiesta en la que tenemos que vivirla llena de contrariedades. La fiesta de la humanidad llena de guerras, sin paz, llena de seres queridos que se nos mueren, de seres queridos que tienen una cierta edad y ya les viene el final de la vida, de seres queridos en donde hay alguna enfermedad dura, de seres queridos que viven injusticias, de seres queridos que viven incomprensión, de seres queridos que están sufriendo. Esta es la fiesta de la Trinidad, en donde Dios no nos deja, aunque la humanidad esté sufriendo. Todo lo contrario, es cuando Dios más está. Es cuando la huella de Dios en cada uno de nosotros empieza a palpitar, porque nuestro corazón empieza a dejar de palpitar. Es lo que nos mantiene vivos, es lo que nos da las fuerzas para seguir adelante. Es lo que se nos pide a cada uno de nosotros ante esa realidad dura de la vida, pedirle la gracia de seguir adelante. La segunda lectura nos decía, en las pruebas de la vida, lo que se nos pide es la paciencia, para que así, con ella llegue la esperanza de que estamos hechos bien y estamos hechos a antojo de Dios, a amor de Dios. Es verdad que muchas veces nos sale la oración, la frase, el quejido que Jesucristo pronunció en la cruz: Señor, aparta de mí este cáliz. No lo comprendo, no lo puedo llevar. Se me hace difícil, se me hace amargo, se me hace duro. Eso es así. Eso, desgraciadamente, es la vida. Pero Jesucristo pronuncia la segunda parte de esa frase: pero que se haga tu voluntad. No sé cuál es, ni por dónde me va a llevar, pero que sé, estoy seguro, que por el amor que me tienes va a ser buena voluntad. Esa es la fe que hoy proclamamos, esa es la fiesta de la Trinidad. Aun en nuestras incomprensiones y nuestros dolores de vida, el Señor no nos abandona, aunque nadie nos acompañe. Que sepamos, sintamos y vivamos cómo empieza a latir dentro de nosotros la presencia de la Trinidad cuando nuestra vida empieza a tambalear. Eso es la verdadera fe, ese es el amor que Cristo tiene por la humanidad que sufre, por la humanidad que Él ama, por la humanidad que Él se ha entregado. Eta zenide maiteok, itxaropen honekin aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainko aita guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginia gandi jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena,
infernetara jetxi, eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo, eta Jainkoa Aita Guztiunaren eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Zenideok, egiogun otoitz aita maitagarri dugun jangoikoari, Jesukristorengan bere maitasuna agertu digunari eta espirituaz eragiten digunari. Jainko Aita sortzaileak mundua bere betera eraman dezan, eta hitz emandako zerulur berriak zorraraz ditzan, gizadi osoak egiazko zoriona aurkitu eta bere aurpegia intzazua goza ahal izateko eskate zaiogun jaunari. El Hijo único de Dios, que se hizo hombre y fundó a la Iglesia, le conceda a esta misma Iglesia corresponderle como esposa con todo su amor. Roguemos al Señor. Mundua bere doainez aberazten duen jaunaren espiritua behartzuentzat, aita nahigabetzuentzat atzeden, gaixoentzat osasun eta eroirientzat indar gerta dadin eskade zaiogun jaunari. Nosotros, que conocemos el misterio del Dios uno y trino, anunciémoselo a quienes aún no le conocen, para que también ellos puedan conocer con gozo al Dios que se nos ha revelado como Padre, Hijo y Espíritu Santo. Roguemos al Señor. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez.
Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainko gure jauna, zure izen santuari dei egiten diogu. Egin itzazu santu zeure almenaz, aurkezten dizkizugun duai hauek, eta horien bidez bihur gaitzazu guztioi zuretzat betiko opari atsegingarri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu jainko guzti du beti ere korri. Zu aita zeure seme bakarrarekin eta espiritu santuarekin jainko bakarra zara, jaun bakarra. Ez pertsona bakarra baizik eta izate batean hiru pertsona. Eta zuk irakatsirik zure aintza sinisten duguna bera, ezeren aldetik gabe aitortzen dugu, bai zure semeaz, bai espiritu santuaz. Honela, egiazko eta betiko jainko aitortzen zaitugularik, hiru pertsona gurtzen ditugu aldi berean. Hirurak izate berekoak eta unditasun berekoak. Zu zaituzte goresten aingeru eta goiengeruek, baita kerubin eta serafin doatxuek ere. Beti eta beti, bihotz batez kantari. Santu zera bai jauna eta diren guztiek ematen dizute behar den gorezpena. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk biziarazten dituzu guztiak eta santutzen, eta zeu ari zara beti eta beti zeure herria biltzen eguzki alde batetik besteraino, opari garbia eskain dakizun. Apalik beraz jauna eskatzen dizugu egin ditzazula santu zeure espirituaren indarrez, oparitarako ekarri ditugun ogia ardauek. Zeure seme Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen misterio hauek, berak agindurik egiten ditugunez gero. Berak saldu zuten gau hartan, ogi hartu eta zuri eskerrak manez, bedeinkatu zuen, zatitu eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, zuri eskerrak manez bedeinkatu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oreigarri. Hau da sinismenaren misterioa.
Horregatik jauna, guk zure semearen ekaldi salbagarria eta hilen artetik piztea, eta zeruratzen miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak mateko eskaintzen dizugu sakrifizio bizi eta santu hau. Begira jauna zeure Elizaren eskaintza honi, ikusi eskaintza honetan zurekin bakaitu gaituen Jesukristoren oparia, egizu jauna, zeure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik Jesukristoren gan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari, zeure aukeratuekin zerura iritsi dezagun lehengo, Maria guztiz doatxua, jangoikoaren ama Beti Virginarekin, haren zenar Jose Santuarekin, zeure apostolu eta martiri santuekin, eta santu guztiekin badakigu, hauen bitartez zure laguntza izango dugula non nahi eta beti. Gu zurekin baketzen gaituen opari hau izan bedi jauna, mundu guztiarentzat bake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian bete ezazu sinizmenez eta maitasunez zeure Eliza. Zeure zerbitzari Leon gure aita santua, Fernando gure gotzaia, gainerako gotzain eta Eliz gizon guztiak eta zeurea duzun herri osoa. Entzun bihotzonez, zeure aurrea deitu duzun famili honen otoitza. Aita guzti zona, ekarri zuregana mundu zabalean manandorik dabiltzan zeure seme alabak. Izan gogoan jauna, eren egun mundu honetatik zuregana eraman duzun Mertxe Garate zeure zerbitzaria. Izan gogoan jauna baitare, orain dela urtebete mundu honetatik zuregana eraman dituzun Victor Altuna, Miguel Mari Uzkudun, Mari Carmen García, Andrés Adrián, Xabi Ñachurra, Balbina Romero, Serafina Sánchez, eta Lander Arrieta zeure zerbitzariak. Heriotzan zeure semearekin bat egin duten ez gero pizturan ere berarekin bat izan daitezela. Ila lurretik piztu eta gure gorputzez ezerezoz bere gorputz argitsuaren antzeko egingo dituenean. Izan gogoan jauna baitare geure hildako zenideak. Juana, Maria Jesus, Antxon, Guillermo, Pilar, Carmen, Iztu eta familian hildako zenide guztiek, Jacinto, Purita, Ladis eta Miguel. Arritzazu bihotzonez zeure zeruan, guk ere sinisten dugu zeure intzaren zorion betea izango dugula betiko haiekin batean. Gure begietatik negar guztiak xukatuko dituzunean, orduan zu gure jaun hori, zaren bezalakoa ikusiz, zeure entzeko izango gara gizaldi eta gizaldietan beti zu gorezten. Jesukristo gure jaunaren bitartez, bere honen eskuz, ematen dizkio zu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztidun horri Espiritu Santuarekin bategan. Ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildor gabe kanta dezagun. Santo
Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra, concede la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea alkarri. Hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, iznei, Señor, baina zazuz bat, eta zentetan.
Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, betiereko irutasun santua eta haren batasun hautetxina aitortu dugu, egizu hartu dugun sakramentu honetan aurki dezagula gorputz arimen osasuna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Eta bedenka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Amen. Zoazte jaunaren pakegan. Larotamar urte aurten egiten dituzuen zenide guztiei, egun eder bat opa dizuet, famili eta lagun artien, eta beste danoi ere, igande eder bat eta jaune lagun bier elkar ikusten dugu.